Egia zan da, nire kasuan 40 aldia oso ondo daramat, erronka moduan hartu dut, eta erronka hori burutzeko jarrerarik hoberena positiboa egotea da. Beraz, egunero nire helburua positibo eta burua entretenituta eta aktibo izatea da. Eta hortan nabil egunero, pizkanaka. Baina momentuz ondo daramat. Albiste hau entzun nuenean, Barbadosen nengoen. Bertan nengoen txapelketa batean parte hartzeko, munduko zirkuitoko txapelketa batean. Ta justo ailegatzerakoan WSL-ak erabakizun txapelketa bertan behera ustea. Egun horretan bertan, arazo batzuk izan nituen, nire zurtaulak ez ziralako egun horretan ailegatu. Beraz, lehenengo bi hiru egun itzaron behar izan nituen, Barbadosen, nire taulak aurkitzeko eta gero segituan etzera bueltatzeko. Konfinamendu hau, gure entrenamenduak asko aldatu egin ditu. Nire kasuan zurlaria izan da, itsasortik oso urrun nago momentu honetan. Eta gelditzen zaidan gauza bakarra alde fisikoa lantzen jarraitzea da. Aldi berean, lan fisikoa lantzea, lantzeko zailtasunak ditut, instalazio eskasengatik, baina, ezan gaude aldogun einean materialarekin entrenamenduekin jarraitzen eta nire egoera fisikoa esgatzeko helburuarekin. Pertsonalki pentsatzen dut lehenengo 15 egun hauetan oso garrantzitsua dela pertsona guztiak beraien etzetan gelditzea. Naiz kirolaria izan da edo ze motatako lana izan da. Zergatik, azkenean kirolariak balore batzuen transmititzaileak izan gara beti eta pertson askotarako erreferenteak izan gara. Eta nire ustez, momentu gogorra hauetan baita ere erreferente izan behar gara. Eta orain etzean gelditzeko momentua baldin bada, hori ikustarazi behar diegu beste guztiei, naiz eta kirolari izan da, eta gure egunerokotasuna aldatu behar izana, baita gu ere gure etzetan geldituko garela. Baina, bestaldetik bai ikusten dut, hau denboran jarraitzen baldi badu, beste aukera batzuk bilatu behar ditugula. 15 egun geldirik egotea guretzako naiz eta saia izan, egin beharrekoa gauza da, baina saia ikusten dut hau luzatu egiten baldin bada, horrela jarraitzea. Beraz, pentsatzen dut, hau asko luzatu egiten bada, erabakiak hartu beharko ditugula, eta entrenatzeko beste modu batzuk, edo entrenatzeko akreditazioak lortu beharko ditugula. Esan beharra dago, kirolarientzat eta pertsona guztietzat egoera hau oso zaila dela, egoera berri bat, eta egoera honetara moldatzera ez da ez erraza. Baina oso garrantzitsua da positiboki egotea eta egunero helburu batzuk jartzea hau aldegun moduan hobeto pasatzeko eta azkarrago pasatzeko. Nire kasuan orain dela urte bat lesio handi bat izan nuen, eta urte bat ez osoz nire kirolatik kanpo egon behar izan nuen.
Eta badakit zer dan ba, nire kirolatik aldenduta egotea. Beraz, orain, konfinamentu honetan, orain dela urte bat izan nuen sentsazio berdina bueltatu zait. Situazio honek duen alde positiboa, bo, ikusi diodan alde positiboa da, sentsazio hori lehenago bizi dudala. Ez dela hain berria niretzako. Beraz, horrek laguntzen dit ba, nire kirolatik aldenduta egotea. Likaduraren kontura oso garrantzitsua da likadura ba, mantentzea. Saiatzen ari naiz nire likadura mantentzea, baina prioritatea eman diot lehenengo etxean dudan likagai guztiak erabiltzera. Eta behin bueno, elikagai guztiak bukatuta izan da, ba, supermerkatura joango naiz, eta bertan, ba, bertan dauden elikagaien artean, ba, saiatuko naiz aldudan heinean, ba, nire elikadura beti zaintzen dudan moduan zaintzea. Eta gero bestaldetik, ba, bueno, egoera hau batzutan behar dugun baino janari gehiago hartzera eramaten gaitu. Beraz, ba, saiatuko naiz horretan ez jaustea eta behar dudan ba, elikagaia bakarrik hartzea. Atzo bertan esan zuten munduko txapelketa ekainera pasatuko dutela. Ez nago ziur ekainean egingo dutenik, ikusi beharko da egora hau nola joaten den, hori ehuneko ehunera jakiteko, baina bueno, ni prest nago edozein momentutan egiteko, eta ba, oso garrantzitsua da helburu hori lortzeko gogo horiek, temporadaren hasieran nituen gogo horiek mantetzea eta ahal dugun heinean ba, helburu horretarako prestatzen jarraitzea. Gaur egungo egoera ikusita, zaila ikusten dut esatea zer gertatuko den 4 aste barru. Baina ikusi beharko dugu lehenik eta behin 4 aste barru nola gauden. Baina pertsonalki pentsatzen dut Joko Olimpikoak atzeratuko direla. Ez dakit zenbateko atzerapena izango den. Baina bai beharrezkoa ikusten dut ziurtatu behar direla kirolari guztiak ba, egoera berdinetan egon behar direla Joko Olimpiko horiek burutzeko eta kontuan izan behar dutela ba, herrialde guztiek izan dituzten egoerak.